Bueno, asteko pixket historian sartuko gara eta aipatu zertaz sortu zen elkarte hau eta noiz. Bueno, elkarte hau sortu zen hori 57 urte, hori hasi gineneko obran izin ziren 28 urte, eta izan zen gazteri batzuin pentsamentua, pixkat, bizi pixkat herri emateko, baita ere gazteluko gure historia ezagurazteko, norazten da? Ezagutarazi. Ezagurazteko. Hori da, eta orduen hortik hasi ginen, denak elkarrekin, arron ambiente honian, dena gustora auzolanean, eta hola zizen idea, bai. Eta, orduztik honat aldatu dira aferak edo? Bai aldatu dira, leheno nik ikusten nuen zen, hemen hasi ginelaik, kristo ilusiona ginuen, bai hau egiten, dena auzolanean, dena gehorrek egin ginuen, bakotxa bere gremioan, ezagutzen zuen lanetan, bai, eta oso ongi pastu ginuen, eta hauniz disfrutatu ginuen. Eta, zer rol izan zuen Amaiurko monolitoa bereskuratzeak elkartearen sorreran? Bueno, horretan bezala, ikusten duzuen bezala, izena nolapatu gineon, Amaiurko Gaztelu elkartea, orduen, bakarrik momentueketan, legalki, bihartzien berzea gauzepatu, estatutuetan tolar, batzen gastronomika, patatin patatan, horretu behar du Franko denborak orden pasten nahi zirela, horretu behar dugu, orduen kantuak iteko kantaliak etola bestetan, beti behartzela helenik Guardia Zibilei bielik kantuak traduzioena ze kantatzen zen, jakiteko libre zen eroez, ozen soarri indikatiboa, zer zen, orduen hauniz aldatu da sentidu hortzen bai. Arantzadiko arkeologoek urtean dana pasatu dute hor gazteluaren aztarnaketa atratzen. Elkarteak ze parte hartze izan du hortan? Bueno, apoiatu dugu hauniz, hau Juan Mari Alemanen demoran izan zen, bera alkate zelaik, ezagutzen zuen, eta berak patu zituen harremanetan, bai. Eta Gaztelu elkartea beti apoiatu dugu, beti hori egon gara, gehiago egon gara lehenago monolitoko denboran egiten zelaik ustemuga, gauniz ustemuga, beti Gaztelu elkarteak organizatzen zituen historioiek, bai. Historiak usi dugu pixket eta gaur egun ze helburu dituzue? Gaur egun helburuek alde bat lehendabiziko izango zen lekuet elkartzeko herriko jendeak autordu egiteko eta lagunekin egoteko eta xokoat guria den lekuet izatea. Eta gero bertzaletik ere unek laguntzen du izaten egoitza bezala herriko bestetan eta laguntzeko jateko prestatzeko, eta behar da egoitza bat, elkartzeko batzarriak egiteko, eta behar da, eta une laguntzen du. Elkarte bezala, Amaiurko gaztei, helarazten diozu pixket Amaiurko historia eta? Bai, dudik abe baiet. Eran nahi dutena da, elkartean etako oso importantea da ere, haun izaldiz jauz ez duzulik egiten, aize kritikatzen duzu. Orden, Gaztelu elkarte unten, denak pasatu gara, danzu bat lehendakari, beste sekretari, beste bodegero, orduen ikesten da, haun izaldiz, guteo kritiketu horra talana egin behar dela, hori oso importanti izan da nire ustetik, bai. Ze balio kultural eta historiko sustatzen ditu elkarteak? Bueno, erran bezala, gure nola Amaiurkoa garen, guretako izan da, Gazteluko historia kontatzeko, hango guztiako organizatzea, bai, eta hori da gure hori handinak, gero hemen haun izin dire, xapelketak, egiten dire astetartian hauniz gauz, egiten dire astezkenetan ensaiatzen dugu, egiten zuartzuten ziatzen Gaztelu taldeak ere bai. Gero, badu berzaletik ere, pixket gaztengan eta sorrerazteko zuaitz munden eta kultura eta pixket berrerazteko, badu ingunen plantazion bat ere, eta pixket berezitasun batzuk baditu.
Eta zein erten alda urtean zehar antolatzen duzuen ekitaldi hola nabarmenena edo nagusiena edo... Urte gehienetan saiatzen gara, edo berso afari, edo kanto afari, edo zerbait. Aurten egin behar genuen, baina ondarrean momentuen gelatu da, ez da. Baina bai, udazken nien da zaitu. Eta gero urtero egiten da ere bazkari bat sozioendako. Bai. Eta gero, Bazkidendako. iautiak antolatzen dugu guk, elkartea antolatzen da, eta zerbitzetzen eta dena haitzen gara gu. Ederki. Eta, zenbat bazkide zarete elkartean? Lauetan hori bat hori izango gara bai. Bagari gero nik nuke eski markatu, hasi ginelaik hori berri desio bitaruzte sortzi uste, elkarte guztiak normalki gizona bakarrik admititzen ziren, izan demiziko gagoz principala. Gu hasi ginelaik egiten hau, beti animatu ginuen eta apoiatu ginuen eta beti ala ginuen Andraik sartzeko bai, eta uste dela demiziko Euskal Herriko bost demizikoetan Andriak admititzen zirena, bai. Admititzen ziren, eskatzen ziren torzia, bai. Gaina, herri txail bat izitekoan komeni zigu gainera. Bai, aparte, bai. Denak izakia eta aparte komeni da. Dudik, bai. Giro biten da. Hande eta gizon dete goren bat. Dudik, gaurko egunean nahi zozokeri bat, baina orduen ezen egin erreixo ulertzen. Bai, zen denborako. Erki. Eta, pixket, finantziazioa nondik lortzen duzue? Urtean ordaintzen dugu kuota bat, horrekin zati desente ordaintzen da, eta gero beste zatia, afari bakotxeko eta ordaintzen da plater bakotxeko unen beste diru. Bi gauzuetik egiten da. Eta gero pixketere, berso afario, kanto afario egiten ba, hortik beste pixke alditzen da. Eta, hortik, hortik hartzen da. Eta, pixka da aipatu duzue, baina ze harreman duzue gainontzeko elkarteekin eta fundazioekin eta? Bai, beti ona dugu, bedo zen gauz eskatzen dakutelaik, gustu handiekin laguntzen dugu eta bereak ere bai, ez da. Eta gero hemendik atrazen egia da, gaztelo elkartea benola zitba behar zen eta legalizetu behar zen, orden eginda fundazione bat amaiurkoa, gazteluko asuntua ematen duena, museoak ematen duena, museo asuntu ematen duena, eta horrek lortzeko diru laguntzak eta denak horren medioz egiten ditugu eskaera guziak. Hori berian, aigarena da hemen agerrea bada etxe bat, erosi zen, dena konpontzen ari gara, eta pixkanaka, subventziona lortzen, eta gero eta gehiago Ameriko historia zabaltzeko, denak ezagutu dezaten. Ze harreman baduzue komunikabidekin pixket zuen jarduerak eta zabaltzeko? Ekitaileak egiten ditugulaik, orduan dudik gabe zabaldu nahi dugu, ez dela, egiten erran bezala egin ditugu bortzegon urte mugak, Ameriko gazteloak aldu zela, egin ditugu lau egun eta hamar, egin ditugu, beti olako zerbait egiten dugulaik, beti dudik gabe alde guztietara egiten dugu publizitatea, jendeak ezagutu dezan. Orden, ulertzen dut, herrikoendako antolatzeaz gain ere igual turista eta bisitarientzat pixket ere bideratuak badirela jarduera batzuk? Bai, Euskal Herri guzia zabaldua dira. Gero turistak etortzen dira honiz, monumentu ezagutzea, etortzen dira alde guzietik, Madrildik, Valentziatik, Kataluniatik, Euskal Herritik, bai. Eta turistekin ze esperientzia duzue? Turistekin ona, beti gu ongi portatzen gara beraiekin, eta beraiek ere gurekin ongi portatu dira beti. Bai. Harreman honi zen du. Ez du inongo konfliktu izan. Nola ez dugun herrien uzten sartzen autoak, nola uzten dituzten hor sarreran, asko parkin hortan, orduen ez dut esora trebikiten idakitela. Ze urrats eman dira Maiurko gazteluaren musealizazio prozesuan. Zuek hor parte hartu duzue? Bai, baina, bai. Arantzerik baditu maurtzen sei urte, eta horren hango erresto guziak hemen altxatu dira, ez dara? Ezpatak, bolak, bai. Eta, ematen duzue garrantzia museo horrei? Bai, dudik gabe. Badirik kainon bolak hor barnostan ere, ikusi. Aiztion, galdindatzuet, gaur egun dituzuen helburuak, epe luzera begira, baduzue halako helbururik, plan estrategikorik edo? Horren bertzera inoizka aldatzen, baina... Momentuan, fundazioen bitartez, egarena da lortu nahizik laguntzak, horko museo erekitzeko, baina fundazionak ematen du, bai. Elkartea gara ez da, hortaz antola, ez da arduratzen hortaz. Egin zen, bestea eta aparte, alde batetik da gaztelu elkartea, bestetik da fundazionea.
Orduan egin zen, alde batetik lana beresteko, bai, eta bezaletik erran bezala legalizateko laguntzak eta biltzeko, porque Gaztelu elkartea bezala ez zen posible, ez zen fundazioa bat egin, bai. Fundazioa hori nahi duenen dako erekia dago, bai. Bihazten zerbait laguntzak lortzeko eta errexo da pribatu delek. Orduan, fundazioa sortu da alde bat horrengatik. Privatizaterakoan nahi izo da subvenzionak lortzea. Eta nola ikusten duzu gazteen parte hartzea? Elkartean badire bazkide gazteak? Bai, beti sartzen dira bat hartze berriek. Igual ez da leheno oztuek zinuten hasierako ilusioa igual ez dizin horren beste, baina, bueno, sartzen dira berriek. Eta parte hartzen dute aktiboki, zuzendaritzan eta egoten dire? Bai, eske, tokatzen ziote gainera, ondarean beti turnetzen gara, eta ondarean sartu gazteak berriek, denetek pixket nahazte. Eta gaztei bideratuek baduzalako jarduerarik edola edo bertzerik gabe? Bereziki gaztei ez uste banan dauz. Baina jautiak eta guztiak, baina horiek gazten dako dion derren, baina bueno. Bai. Zuine gaztia zer. Metaversoko negozio eredu bat diru sarrerak sortzeko eta ingurune virtual batean balioa sortzeko estrategia bat da. Metaversoarekin lotutako jarduera eta zerbitzu espezifikoak eskatzen ditu, hala nola esperientziak, ondasun virtualak eta ekitaldiak. Produktu digitalak saltzean datza, hala nola gorabeheretako arropa osagarriak, dekorazio objektuak eta metaversoaren barruko beste ondasun batzuk. Enpresek ondasun horiek sortu eta saldu ahal dizkiete erabiltzaileei beren esperientziak personalizatzeko. Eredu honen ardatza ingurune virtualetan hezkuntza eta trebakuntza zerbitzuak eskaintzea da. Enpresek ikastaroak, tailerrak eta prestakuntza programak eskaini ditzakete, murgiltze esperientziak eta ingurune interaktiboak erabiliz. Enpresek finantza zerbitzuak eskaini ditzakete, hala nola kriptomoneten trukea, aktibo virtualetako inbertsioen kudeaketa edo metaversoan barne ekonomiak sortzea. Transakzio eta eragiketa komertzialetarako kriptomonetak eta tokenak erabiltzea ere barne hartzen du. Negozio eredu horiek hainbat aukera eskaintzen dizkete metaversoan parte hartu nahi duten enpresei. Hala ere, eredu bakoitzak bere erronkak eta arriskuak ditu, eta beraz, garrantzitsua da ikerketa zehatzak egitea eta merkatuaren joeretara eta ingurune virtualaren erregulazioara egokitzea. Hirugarren atalea eta akitzeko pixket teknologia berrien inguruan digitalizazioa eta elkarteak badu harremanik halako teknologia berriekin? Gu ez du gau herrien amaten, baina nik egiten ez duzte badeno. Ez gaztiok izango dute, gu gure tartean, WhatsAppez hiltzen gara denak, ez dela, edo zein gauz erran behar dela o behar dela, beti WhatsAppez mintzatzen gara, gero erran bezala kontuak eta emateko badu ordenagailu bat hor, eta gainerakoan, konpontzen gara oso ongi, bai. Kontrolatzeko, elkarteko kontuak eta kontrolatzen eta laguntzen dako deixente, ordena izaten. Gero goz bat, errango nukue, leheno, beti iten dugu, urte bukaeran, beti zareto bat, ez dela, iten da eguerriteko, eta hor patzen da kaja bat, bere xirrito batekin, bakoitza patzen du euro bat, eta ni beti harritu naiz, nola, beti kontuek egitean, beti esaktuatatzen den, hor markatu dutenak eta sosa sartu dutenak, eta oso importantia da, konfiantza handi ematen du denei, bai. Horren erten alda, teknologia berri laguntzen dutela, baina zarrek ere ez dutela failatzen. Argi egantera igual martxatzen dute. Ederki beda, hauxe ginoen galdetzeko, esker mila honitz eta sarri hartio. Bai, zuri, edutun hartio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.